Hainbat hilabetetako lana izan da Miserikordia Zaharra edota San Inazio baserriko ondaren berreskuratzea. Gazte auzolandegiek hasi zuten lana, baina herritar talde bat gehitu zen berreskuratze honetan. Garbiketa lanez gain, konponketa ugari ere egin behar izan dituzte, garai batean uzturrera igotzen zirenen atxeden lekua txukuntzeko. Armarri bat ere jarri dute Jose Mari Pezina Tolosa Club de Futboleko mendizale zenaren oroigarri. Eraikinaren aurrean San Inazio santuaren irudia zegoen garai batean, eta Juanito Lopek egindako erreplika berri bat ere aurkeztu zuten igandean ospaturiko ekimenean. Gaur oso egun emozionantea izan da jende askorentzako, izan ere eremu guzti honen berreskuratzean jende askok parte hartu duelako. Gazte auzolandegi bat izan zen, inguru honetan egia esan sekulako lanak egin zituzten eta gero Tolosako hainbat herritarrek ere parte hartu dute ingurunearen berreskurapenean eta gaur olako festatxo bat egin da, ez? Hemen hitz egin da Juanito Loperen inguruan, hitz egin da Pezinaren inguruan, persona importanteak izan dira, batzutan maiz nire buruari galdetzen diot askotan eskertza egitea falta zaigula herriari olako hainbat personekin, ez? Tolosako historiaren parte bat berreskuratzen nahi gea, ondarea berreskuratzearekin batera, eta nik uste dut herri batek bere ondarea berreskuratzen saiatzen dana hein handi batean bere etorkizuna ere egiten ari dela, ez? Eta hori da nik uste dut elkarlanean Tolosako hainbat herritarrekin gainera gertatu dena gaur hemen. Bereziki, naiz eta jende askok parte hartu izan duen berreskurapen hontan, bereziki aipatuko nituzke Miguel Ángel Bermúdez, Nikasio Arana, Iñaki Eldoaien, Olatzigon, Agustin Pagola eta Paskasio Vázquez. Beraz, herriaren izenean denai eta denai mila esker egindako lan guztiagatik.